hogei garren mendeko hogei garren amarkadan ziren irudiak eta soinuak sinkronizatzen. Soinuaren etorrerarekin ikusentzunezkoen mintzaira erabat aldatu zen. Esaterako, ordura arte filmeetan erabiltzen ziren errotuluak desagertu egin ziren. Soinuarekin filmeak errealago bihurtu ziren. Gaur egun teknologia berriei esker, soinuen grabazioak aurrerapen hitzelak ezagutu ditu, eta horren ondorioz muntaiaren prozesua asko erraztu da. Baina gauza bat dira teknologia berriak eta beste bat oso ezberdina muntatzerakoan kontuan izan behar ditugun arau eta gakoak espresibitaterik handiena lortzeko. Horixe da hain zuzen ere gure lana, alegia gako horiek ezagutzea eta era sortzailean erabiltzea gure obrak ahalik eta adierazgarriago bihurtzeko. ikusentzunezko bati, soinuak ulergarriago bihurtzeko helburuz sartu ohi zaizkio. Teorialari batzuek zera diote. Ikusentzunezko batek bere eragingarritasunaren ehuneko berrogeita hamar, hotsari edo soinuari zor dio. Baina joan gaite zen urratxe zurratz. Lehen da bizi, muntaia mutuaren eta soinudun muntailaren artean dauden ezberdintasunak ikusiko ditugu zinea mutua zen garaian planoen ordenua soilik narrazioaren jarraipenaren eta ulergarritasunaren mende zegoen. Horrek planoen ordenua aldatzea ahalbidetzen zuen eta beraz narrazioa modu ezberdinetara konta zitekeen. Zinean soinua sartzen hasiz zirenean berriz kontrakoa gertatu zen. Izan ere, soinu sinkronizatuek eta elkarrizketek ordenu bati jarraitzea behartzen dute. Planoen iraupenaz berriz, zine mutuaren garaian, eskena baten dramatikotasuna eta tentsioa planoen iraupenarekin jokatuz lortzen zen. Izan ere, planoak ekintza argiro ikusteko behartzen beste denbora iraun behartzuen. Soinuaren etorrerarekin dena aldatu zen planoen iraupena, antzezpenaren eta irudiak eta soinuak transmititzen diguten informazioaren mende dago. Irudiez ari ginenean, planoez hitz egiten genuen. Soinuez ari garela ere, planoez mintza gaitezke. Kasu honetan, soinu dun planoez arituko gara. Ikus ditzagun adibide batzuk. Urruti entzuten dugun soinu bat, soinu plano orokortzat ardezakegu Aurre aurrean entzuten dugun soinu bat berriz, soinudun lehen plano bat dela esan dezakegu Irudien eta soinuen arteko erlazioak direla eta soinuak sailkatzerakoan bi eratako soinuak daudela esan dezakegu. Sinkronoak eta ez sinkronoak. Sinkronoak antzezpenean parte hartzen duten pertsonek edo objektuek ekoiztutako soinuak dira. Esate baterako elkarrizketak, kolpeak, trenotsa, soinu ez sinkronikoak filmazioan ekoizten diren arren, irudibidez hartzen ez direnak dira. Esaterako, iragaten den auto baten klasonaren soinua, fabrika baten zirena, parke bateko txorien kantak eta abar. muntaiarekiko duten erlazioaren arabera ere zailka ditzakegu soinuak. Kasu honetan, soinu batzuk zuzeneko soinuak izango dira, eta beste batzuk soinu gehigarriak. Zuzeneko soinuak irudiak filmatzen diren aldiberean grabatzen direnak dira bideokamerak, soinuak eta irudiak bideozinta berean hartzea ahalbidetzen du. Zinemagintzan, soinuak grabagailu berezi batean jasotzen dira eta irudiak beste zinta batean. Gero muntaian biak sinkronizatzen dira. Filmazioan jasoi diren soinuak, elkarrizketak, kolpeak, ahotsak, txorien kantuak eta horrelakoak dira. Soinu gehigarriak irudiarekin batera jasotzen ez diren soinuak dira. Soinu hauek ikusentzunezkoa egin eta graba daitezke bai filmazioa egin dugun tokietan bai laborategi batean Esatariaren iradokizunak oroar, muntatu eta gero erantzio zaizkio ikusentzunezkoari. Eta baita, eskenatokiaren giroari dagozkion soinuak ere. dela azoka bateko giroa, dela errepide bateko trafikoaren soinua eta abar. Girotzeko soinuak ere, deitu hoi zaizkie soinua hauei. Batzuetan, filmazioan, irudiekin batera jasotako soinuaren kalitateak, ez dio ikusentzunezkoari behar besteko dramatikotasuna ematen. Baina horrek badu konponbidea, ikus dezagun. Horixe izan da, eskena filmatzerakoan jaso zen soinua. Ikusi duzuen bezala, edo hobeki esan da entzun duzuen bezala, autoaren soinuaren volumena ongi dago. Baina txoferrari ematen dioten kolpea, atearen kolpea, edo eta txoferraren oiua ez dira entzuten. Ikus dezagun nola geldituko litzateken esken hau, soinuak egokitu ondoren. orain soinuak behar bezala entzuten dira eta eskena jantzi egiten dute. Soinu hauei efektu bereziak deritze. Soinu hauek banan-banan grabatzen dira, gero ikusentzunezkoaren soinu bandari erantzteko. Soinua material oso malgua da, Berarekin askatasun osoz lan egin dezakegu. Baina badira soinuak muntatzen hasi aurretik jakitea komeni diren oinarrizko arau batzuk, ikus dezagun. Irudia eta soinua bilak elkarrekin joan ohi dira. Esaterako, irudia plano orokor batetik lehen plano batera igarotzen denean, soinua ere hurbildu egin behar da. Hau da, soinua plano orokor batetik lehen plano batera iragango da. Bi pertsona ate baten alde banatan daudela hitz egiten ari direnean, euren ahotsaren volumena ezberdina izango da kameraren kokagunearen arabera. Beti atea. Ezin ez dut sagaina utzita dago. Sozmanorbaiten bitia. Ongira, baina berandu etorriko naiz. Sarrelina kanpoan data. Telefonosko elkarrizketa bat filmatzen dugunean antzeko zerbait gertatzen zaigu. Ariaren beste aldean dagoena ikusten ez dugunean bi eratara joka dezakegu arena hotsa basu eta urruti editatuz. E, bai izan? Bai eguno aintzane da hor dago. Bai, ni gaiz aitzea. Au paintzane, atzo zer modu samaiarekin dago sinian? Bai. Eskategin egon nitzen Ta zer modu? Ba, antze landa lanarekin ginen. Landa lan? Eh? Bai. Edo arena hotsa editatu gabe utziz. E, bai eguno aintzane da hor dago. Opa, entzale, ato zen modu, zamaia eki zinean? Eta zen modu? Landala? Aurreko kapitulu batean, esan dugu, batzuetan hitz egiten ari denaren abaino interesgarriagoa dela, entzuten ari denaren aurpegia erakustea eta muntaia irizpide horrekin egiten dugunean, hitz egiten ari denaren ahotsa eta inguruko soinuak entzuten ditugu. Muntatzeko modu honi, irudiaren gainetiko soinuaren zamalkadura deritzo. soinuaren muntaiak elkarrizketen entzute garbia eta gainerako soinuen jatorria antzematea albidetu behar du. Horrezaz gain, soinuen muntaia hon batek antzezpena goratu egiten du.